Laugarren domeka, artzainonaren domeka ospatzen dugu. Paskoaren erdian gauz, eta tokatzen jaku ostabere, atzera joan, ospatu genduna ikustie gaur egungo, gaurkotzeko. Gogaratzen duzue, garizuman egin genduna, bioz barritu, baina bioz barritu zer da? Lehen irakurgein esaten duzkuna, bioz barritu eta bataiatu. Baina zer da bioz barritu? Kristau hoi tokatzen jakune. Kristauk tokatzen jaku, onak ez direzan gauzak alde batera utzi eta aurrera egin. Osea, bioz barritzea. Bakotzari jakingo dau, nola bioz barritu behar dugu geure bizitzan. Baina bioz barritzearekin batera, etorten da bataio hartu. Bataio hartu zegatik, sakontzeko gure semea alaben izaera. Jangoikoaren semea alaba gareanok, sakondu behar dugu esan nahi hau. Artzainonaren jarraitzaileok izateko. Eta artzainonaren jarraitzaileok izateko, Salman esaten dago deskuna. Jaunado tartzain. Baina zer da artzain jauna hartzea. Eta zer egiten dago artzainek. Artzain egiten da bena da, animalia jabon. Askotan, kostatzen jaku hau ikustea. Askotan, ez dakigu nola jaboten dabe. Baina, bi ereduak ipiniko txuet. Lehenengoa. Nideko lagun bat, orain dela, nik uste ja Gerniken nengoala, bai. Bi urte edo gaizorik egon zan. Nahiko flojuzo samar. Eta horretarako, zer egin egan? Ospitalian egon, 3-4 egun. Bere animaliak ondo jabon egon ziren, bere osaba jabon eban eta. Baina, bueltateko egunien, etxera joan zinzanean, derrepente, animaliak entzun eben berekotzea. Animaliek ikusi eben berekotzea. Eta zer egin eben? Etxerantza joan. Soloetan egon ziren janetan, baina danok etxerantzako bidea hartu eben. Araño joan ziren, bere hartzaina handagoelako. Eta beste eredu bat, ni eitxitxe baiukasan animaliak, bai behiak, bai ardiek. Eta bakotza bere izen haukan. Eta bakotza bazekien bere izenagaitik gauzak egiten. Etorri hona, joanara, animalia badakite, nola geukez. Geuk egin behar dugu. Eta egiteko, Jesusen irudia jarraitu behar dugu. Horregatik, bigarren erakorgaian etorten jakun mesua. Eta zer da mesu hau? Mesuak esaten duzkune da. Jangoikoak Pasko misterioa bizi eban, aste santuko egunak bizi, geuk bere jarraitzaileok izateko. Bera ezagutu eta gero, berak egin eban bidea jarraitzeko. Datorren astean ikusiko dugu, Jesus dala bidea, egia eta bizia. Guk bildo horretatik goaz. Horretatik goaz, artzainoarekin topo egiteko. Baina zer da artzainoa? Artzainona da, askok badakizu eta jakiten ez badozue, beko partean ikusiko dozue, linka bat. Han agertuko da, Balibaneko abestia. Artzain onarena. Artzain onak esaten dau, nola jabon behar dau ardiak. Nola izan behar da, bere izaera. Eta naiz eta ardi baten bat ez ulertu, bera prest dago, bidea egiteko. Balibanekoek oso ondo azaltzen dabe. Entzun zuen, oso politxe data. Eta handik tokatzen jaku jarraitzea bidea. Askotan, guri tokatuko jaku artzainak izatea. Beste batzutan, ardiak izatea. Baina artzainak egarrianean, bizi behar dugu eta ondo bizi. Sakondu behar dugu gure bizitza. Nola laguntzeko presakon bergaren. Badirudi ja, etxetik at egiten dugule. Badirudi, tokatzen jakune gauza batzuk egin. Baina artzainen ean egin behar dugu. Ondo egin eta jabon. Gure inguruetan dagozanei
jabon behar dugu. Haiek tokatzen jake ahulezi bat gehiago kitzea. Haiek daukie, guri tokatzen jaku bide hau egitea.